Egun on guztiori. Elkarte maitea, ospatu dezagun alaitasunez, pozez eta fedez gaurko egun berezi hau. Ama Virginari eskadezaiogun eman dezaigula urrengo urtean hemen biltzeko grazia. Hasi dezagun ospakizuna abestuz. Jesucristo gure jaunaren grazia, jainko jaitare maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Bihotz garbi eta palekoek bakarrik jaso dezakete Jesus jaunaren etorrera. Isilune batean ireki gaitezen haur honen salbamenera. Jesus jauna, Maria gandik jaio eta gure zenide egin zinen jainkoaren semea. Erruki jauna, Jesus jauna, gure ahuleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea. Kristo erruki. Jesus jauna, gu guztiokin familia bat bera egiten duzun aitaren lehen semea. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala beriko biziran. Aintzazen eta jandoikoari eta pakera lorrea.
aintzazeruetan, jangoikoari, eta bakea lorrean, haren gogo gizonen. Egin dezagun odoiz. Emaguzu jauna zeure zerbitzarioi zerutar graziaren doaina. Egizu Maria Virginia doatxoak zemea izatea, salbamenaren hasiera izan genuen bezala, bakea sendotzeko bide izan dezagula Mariaren jaiotzaren ospakizuna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta begi bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Decid a los inquietos, sed fuertes, no temáis. He aquí vuestro Dios, llega el desquite, la retribución de Dios. Viene en persona y os salvará. Entonces se despegarán los ojos de los ciegos, los oídos de los sordos se abrirán. Entonces saltará el cojo como un ciervo y cantará la lengua del mudo. Porque han brotado aguas en el desierto y corrientes en la estepa. El páramo se convertirá en estanque, el suelo sediento en manantial. Palabra de Dios. San Paulo apostoluaren gutunetik. Enesen ideok, ezin elkartua dira Jesukristo gure jaun aintzatsuagan duzuen sinismena eta personen artean bereizketa egitea. Eman dezagun zuen batzarrean bi gizon sartzen direla, bata aberatsa urrezko erastunez eta dotore jantzia, eta bestea pobrea, zarpail jantzia.
eta dotore jantzitakoari sekulako begirunez esaten zaiola. Eserizu hemen ohorezko tokiak. Pobreari berriz, agoi hor zutik, edota jara dilurrean, nire oinazpekoan ondoan. Horrela jokatuz, esalzarete zuen artean bereizketa egiten ari, eta esaltezue irizpide okerrez epaitzen, entzunen ezen zenide maiteok, esalditu aukeratu jainkoak, munduaren begietan pobrea direnak, sinismenez aberatz izateko, eta bera maite dutenei agindutako erreinua ondaretzat jasotzeko? Jaunak esana. Eskerrak zuri. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aldi hartan, utzi zuen Jesusek Tiro aldea, eta Sidonen barna, Galileako itsasora itzuli zen berriro, Dekapolisko lurraldean zehar. Gizon gogor eta hitzmotela eraman zioten, eta eskua gainean ezartzeko eskatu. Jesusek jendeagandik aparte harturik, atzak belarrietan sartu zizkion, eta listuz mingaina ukitu. Gero, zerurantz begiratuz, hasperen egin eta esan zion, efeta, hau da, ireki. Eta une berean belarriak ireki zitzaizkio mingaina askatu eta garbi hitz egiten hasi zen. Gertatua inori ez esateko agindu zien Jesusek. Baina zenbat eta gehiago agindu, orduan eta areago zabaltzen zuten. Biziki harrituta hau zioten, ondo egindu dena. Gorrei entzun ahal izatea eman die, eta mutuei hitz egitea. Jaunak esana. Maiteok, harritokitako amaren jaia ospatzen dugu igande honetan, herri honetan. Jai berezia eta maitatua gure Zumaiako herriarentzat. Gure fede bizitzan Mariaren presentzia garrantzitsua dela beti gogoratzen dugu. Bide lagun dugu eta Jesusen berri ona alaitasunez bizitzeko laguntzen digu. Siempre es motivo de alegría celebrar una fiesta de María nuestra Madre. Hoy celebramos una actividad en la vocación en este pueblo, nuestro pueblo de Zumaya, de la Virgen de Arritoquieta. María nos acompaña en nuestro camino de fe. Mariaren bizitzatik bi gauza azpimarratzen ditut beti. Lagungarri gertatzen zaizkit nire kristau bizitzan. Lehenengo ezaugarria Mariaren otoitz bizitza
edo jarrera. Evangelioak dio Mariak bere baitan hausnartzen zituela bizitzen ari zituen gauzak. La palabra de Dios nos recuerda la importancia de la vida de oración en la vida de María. Dicen los evangelios que María conservaba todas estas cosas, meditaba estas cosas, todo lo que ella estaba viviendo en su corazón. La importancia de la oración. Kristau izatea, ondo dakigu, ez da pertsona ona izatea bakarrik. Hori pertsona guztien jarrera izan behar da. Giza baloreak denok bizi behar ditugu. Kristau garenak eta kristau ez direnak edo beste erlijio bat bizi dutenak. Ser cristiano no es solamente ser una buena persona. Los valores humanos son universales. Seas cristiano creyente o que profeses otra religión o no creas. Los valores humanos son universales. Ser cristiano es otra cosa. Kristau izatea, jangoikoarekin hartu eman pertsonal bat izatea da. Jangoikoa bizirik dago. Eta askotan, ahaztu egiten zaigu edo kostatu egiten zaigu sinistea. Berarekin hitz egin dezaket eta bere bizitza hartu dezaket bihotzean. Ser cristiano significa, ante todo y sobre todo, tener una relación personal con Dios. Hemos dicho que no es solamente ser una buena persona o vivir unos valores. Ser cristiano significa tener una relación personal con el Señor. Así definirá Santa Teresa de Jesús lo que significa la vida de oración. Es un trato de amistad, estando muchas veces a solas, con quien sabemos nos ama. Hori da otoitza, jangoikoarekin egotea. Batzuetan, bakarka, behar dugu eta gure barruko ilunaldiak edo sufrimentuak, zalantzak edo proiektuak jangoikoari aurkezteko, apalki. Beste batzuetan, orain egiten ari garen bezala, otoitza elkarrekin ospatzen digu. Hau da liturgia, hau da kristau izatea, beste zenidekin fedea bizitzea. Otoitzera, joaten naizenean, nire bizitza aurkezten diot jangoikoari. Hemenago jauna, zure beharra daukat, aquí estoy, Señor, te necesito. Esta es la actitud orante. Necesitamos de Dios. Nos presentamos ante Dios con humildad porque le necesitamos. Necesitamos su luz, necesitamos su fuerza, su presencia en nuestras vidas. Bere argia, bere indarra, behar dugu gure bizitzan. Aquí estoy, Señor, te necesito. Mi corazón te necesita. Mi corazón te necesita. Sin ti no puedo vivir. En ti encuentro el sentido de la vida. Esta es la oración cristiana. Otoitza ez da barruko pakea topatzea. Hala dio Santa Teresak. Gure bizitzan otoitz egiten badugu, gure bizitzak argitu egiten dira. Gure barruko iluntasun asko eta sufrimentu asko desagertu egiten dira. La oración cristiana no es una técnica de relajación. No hacemos oración para buscar la paz. Claro que cuando estás con Dios tu corazón se calma. Se calma. Y sientes que hay paz en tu corazón. Pero repito, la oración no es una técnica de relajación. Las técnicas de relajación son otra cosa. La oración, repito, insisto, es un trato de amistad. Hablar con Dios. Hablar con Dios. Abrir nuestro corazón con humildad, con verdad a Dios. Gure nekeetan, jangoikoaren indarra sentitzen dugu. Hau esperientzi bat da, ez da teoria. Eta berriz diot, otoitza ez dela barruko bakea bilatzea bakarrik. Jangoikoarekin hitz egitea, tratatzea. Hace unos meses me encontraba
en un convento nuestro de los carmelitas con un grupo numeroso de jóvenes. Estaban orando, me pidieron acompañarles y se emocionaban delante de la custodia. Jóvenes normales de nuestras familias, de nuestra sociedad, no extraterrestres, no, jóvenes de nuestros pueblos. Estaban llorando, emocionados porque sentían, experimentaban la presencia de Dios en esa custodia. Y varios jóvenes me decían, qué bien me hace ser orante, qué bien me hace estos momentos de oración. Porque después viene el combate, me decían así, después viene el combate del día a día, pero aquí, en la oración, recibo la fuerza de Dios, la luz de Dios. Qué bonito es escuchar estas palabras, porque esto es una experiencia, experiencia da. Kristau izatea esperientzia osoa da. Otoitzaren garrantzia gure bizitzan. Bigarren jarrera Mariaren bizitzagatik azpimarratzen dudana. Apaltasuna. Maria emakume apala zen bezala, Jaungoikoaren nahia edo proiektua onartu zuen. Noski Mariak bere ametsak, bere proiektuak zeuzkala, baina apaltasunean bere proiektuak alde batera utzi eta Jaungoikoaren nahia, Jaungoikoaren proiektua onartu zuen. Hemenago jauna. La segunda característica que subrayo de la vida de María es la humildad. Cuánto bien nos hace ser humildes y cuánto daño nos hace ser arrogantes o sentirnos superiores a los demás. Solo los humildes entienden las cosas de Dios. Solo los humildes pueden aceptar en su vida lo que Dios ha pensado para ellos. Apaltasunak on egiten digu guri, bai. Baina apaltasunean jasotzen dugu Jaungoikoak guretzako pentsatuta daukana. Ze garrantzitsua den apalak izatea. Orain dela egun gutxi karmeldar ezagun bat hil zitzaigun, oso ezaguna mundu zabalean, oso azkarra, zuzenbide kanonikoan doktoradutzak eta ikasketa asko, Erroman urte asko gure etxe nagusian, eta hil zenean karmeldar guztiek eta jende guztiak esaten zuten, ze apala zen gizon hau, ze apala zen karmeldarra. Ez zuten gogoratzen gehienak ze titulo edo ze lan egin dituen Erroman, bere apaltasuna azpimarratzen zuten. Decía que hace unos días despedíamos a un carmelita muy conocido a nivel mundial, un gran intelectual, doctor en Derecho Canónico, muchos años al servicio de nuestra Casa General, prácticamente toda su vida. Y estos días que fallecía, recibíamos muchísimos mensajes de todo el mundo y nos decían, qué humilde era este hombre, qué humilde esta carmelita. La humildad es la grandeza de la persona. Ser humilde nos hace bien y hacemos bien a los demás. Cuando no somos humildes, sufrimos y hacemos sufrir a los demás. Qué importante es que seamos humildes, sencillos y vivir como María nos enseña. Ser contemplativos, ser orantes y ser humildes. Otoitza eta apaltasuna. Hori da Mariak erakusten diguna. Hau da gaur Argitokitako amari eskatzen dioguna. Argitokitako ama, zaindu gure herria, zaindu gure familiak, eta lagundu gaitzazu gure fede ibilbidean.
Sinisten dut jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dutaren seme bakar, Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite zortu, tande Maria Virginia gandi jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernoetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainko aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Arditoketako Andre Maria ospatzen dugularik zuzen zaizkiogun gure otoitzak, beraren gandik jaiotako zuzentazun eguzkiari, Jesus gure jaunari. Eliz elkartearen alde, Mariak eutzi dizaiola sinismen sendoan, berri ona gizon emakume guztiei ota egiten, eskade zaiogun jaunari. Por todos los que sufren, por los enfermos, por las personas de riesgo, por los ancianos que viven solos o en residencias, por los difuntos y sus familias. Por todos los niños y las familias al inicio de este nuevo curso, que el Dios de la vida nos dé a todos consuelo, fortaleza y esperanza. Roguemos al Señor. Sufritzen ari diren familien alde, gure familiek Mariaren hurbiltasuna senti dezatela eta sinismen berretuaren adorea. Egigun otoiz, eska dezaiogun jaunari. Por los que rezan por nosotros, por los que recordamos en nuestras oraciones, por el eterno descanso de nuestros fieles difuntos, roguemos al Señor. Jainko jauna Maria Virginia aukeratu zenuen salbatzailearen ama izateko. Entzun gure otoitzak eta egizu, Andre Mariaren ereduari jarraituz, jar dezagula zugan gure itxaropena, eta iritsi dezagula eskatu dizuguna. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Nideok, Eliza osoaren opari hau jangoikoari eskaintzerakoan. Zure seme bakarraren gizatasunal lagun diezaigula jauna. Virginia Gandhi jaiotzean, amaren osotasuna gutxitu ez baizi zagaratu zuenak, geure pekatu kutsu guztitik libra gaitzan, eta gure opari gai hau zure gogoko egin dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna aita guzti zantu, jainko alguztiun beti erekorri. Eta zu behar bezala bedenkatu eta gorestea Maria Virginia ospatzen dugun egun honetan. Berak zure izan bihotz garbiz hartu zuen. Bere Virginia sabelean sortu eta Elizaren hasiera prestatu sortzailea mundura ekarriz. Berak gurutze ondoan jainkosko maitasunaren testamentua harturik, Kristoren heriotzaz bizi berrira sortutako guztiak bere seme-alabatzat hartu zituen. Berak bart egin zuen bere otoitza ikasleenarekin. Apostoluak zuk agindutako espirituaren zai zeudela, eta horrela Eliza otoizlariaren eredu bihurtu zen. Zeruetara jasoa izan ondoren, erromez doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio. Eta Elizaren pausoak gidatzen ditu, jaunaren egun handia etorri bitartean. Horregaitik zanto eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula.
santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bara santu, ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu. Eta eskerrak emanez atitu zuen. Eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango den. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen heriotza eta pistura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskentzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza gara ditu eta bere bizilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aitasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eligizon guztiekin batean. Era berean izangogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Jose Ramon Apaiza, Anton Luis Mari, Teodora, Jose Mari, Baltasar, Jose Luis, Margari eta Mendaro familikoak, Rufino, Mari Carmen, Jose Ramon, Javier, Maite, Garbiñe, Vicente, Larburu Etxani familikoak, Azpilagazkoe familikoak, Joaquín, Maria Ritokieta, Murillo Duran familikoak, Luis Mari, Agina Galde Manzisido familikoak, Aizpurua, Dueba familikoak, Txapartegi Elosua familikoak, Zasiain Manterola familikoak, Francisco eta Pepita familikoak, Sesma Aizpurua familikoak, Osa Goikoetxea familikoak, Agustina eta Jose Mari, Zubimendi Lopetegi familikoak, Martikorena Arrizabalaga familikoak, Ignacio eta Aixun, Lide, Urzelai, Fortuno, Aurea, Izagirre, Portillo, Korta eta Arzelur familikoak, Etxaniz, Etxabe familikoak, eta hilako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan.
Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zera, santu izan deniz zure izena, etorren izure lehuna, egin denizure naia, zeruan bezala lorrean ere, emai goztura, egun honetako ogia, bakatu gure zona, gure zona, bakatzen diegu ezero, ez gaitzazu zitetan baina atera gaitzazu atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egun hontan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan zendo, betiko sorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren bakea beti zuekin. Eman bakea. Onamen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxoa gu jaunaren maira deitua. Jauna, ni ez nahi zinozun ere etxean zartzeko, baina zazit bat eta
Egin dezagun otoitz. Postu bedi jauna, jaunartze honen bidez indartu duzun zeure eliza. Maiozu post betea Maria Virginia Doatxoaren jaiotegun honetan, salbamenaren itxaropena eta egun sentia ekarri baitzion jaiotza horrek munduari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Berinka zaitzatela jangoiko algozti du nahi, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Harritoketako amaren jai eder bat bizi dezagula guztiok, berak zaindu dezala, hainbeste maite dugun Zumaiako gure herria. Zoazte jaunaren pakean.